eta urrengo gonbidatuarekin. Euskal Herrian aurten historia egin dutenetako protagonistetako bat daukat hemen. Jon Errasti, Eibarko futbol taldeko jokalaria. Gabon, zer moduz? Gabon, osondo. Bo? Bai, bai. Donostian, gaur? Donostian, gaur. Bai, bai. Bai. Totzen zara, ezta? Bai, noizian behin, bai. Bueno, noizean behin, barkatu Jon, noizean behin esaten du, baina Jonek 8 urte uste dut eraman dituela hemen bizitzen, ez? Bai, 8 urte izan dira hemen. Beraz, ezagutzen duzu Donostia, Donostiako ingurun bariak, festak ere ezagutuko dituzu noski. Festak hori, 8 urte, eta bai, oso garai bereziak, eta hori hemen oso politxak. Eta orain gainera, Jon, bueno, ba, garaiak aldatu dira, orain ez daukazu agian lehen bezala Donostia etortzerik nahi duzunean, baina gaur hemen zaude eta tarteka alduzun hementzat aste nagusira etortzen zara. Bai, alba de urtero etortzen naizona, egun ematen hori zuak ikusi, paseo bat eman eta bueno, lagunekin egote hemen lagun asko ditut eta bai, ez, oso fetxa politxak gira hauren ezat, eta bai, festetan hemen izaten naiz. Eta ze, barkatu da, eta ze plan egiten duzu zuak ikusteko, da, beti galdetzen diaguna gure gonbidatu, ez, batzuk izaten dituztela plan bereziak, eta, ai, barkatu, hau ez dute ikusi. Hori da. Hemen, hau gaurko irudia, atzoko irudia. Atzo hartutako irudia. Eta, bai, atzo irabazten duteneko Valladolidekin izandako partidua, eta orain noski, Jon Errasti historia ipatu dute lehen izaro, historia egin dutela duten, eta atzo duzu irabaziz lehen mailara pasazineteneko partiduaren irudiak, eta ondorengo guztia, ze sentitzen duzu, Jon, irudia hauek ikusita? Ba, oso hori hemen politiak, azkenian, hau bizizati esan zen historikoa, hori hor beti historiak horre dituko da, eta batez ere, hainbeste Ibartar horrein posi ikusita ikusi. Zema saletu eta zema jende hori zuare izan zen. Eta jendetza, ikaragarria. Hori historiak horre dituko da, eta irudi hori zora gara izak. Eta pentsatzen dut inoiz etzera da, aspertuko ez? Ez, hauek nik egun ere ikusiko nitxun. Hauek izan oso politxa da, zora gara izak. Eta festa, hor festa lehertuta, ez? Ibarra izan zen dugun hori lehertu izan Ibarrek, eta bai, bai, oso politxe zen zen. Zaten da beti, Jone, bueno, irudia hauek ikusi eta gero, orain dikane hausnatzen duzuen, eta bar, momentuan bizi da, bizi dezuena, ez da? Bai. Baina ze puntu eta daño zineten hor konstiente benetan lehen mailan zendetela jada? Son jokan ez ginen konstiente, ez. Oso, bueno, momentu una presa genitxun, bueno, petxaietan, nik uste dute gauza oso importantia eta ondisa lortu genula. Eta, bueno, oine lanian nahi gara, bueno, gure urrengo urtea hori, bueno, prestatzen eta alik eta hobetuen, bueno, izateko, ez. Bueno, eta urtea prestatzen ari zarete, hori ikusi ditugu irudiak, ez? Komentatu duzu gaietako kompetizioa zen hori du. Bai, trofeoa, bai. Bai, trofeoa, bai, irabazi duzu aurre denboraldian. Eta denboraldi ere laister batean hasiko da, eta oso modu berezi, eta kutumean esango nukenik, ez, hasiko dela. Bai, da, azkenia, bueno, Realaren kontra, tokatu da lehenengo partida hori, berezia, ez, guretzako gainera, bueno, leia historikoa izango dalako, derbia, eta, bueno, ba, tope jogatu beharko da, gainera ipuruan da, eta batez ere, ba, bueno, gure zaleen aurrean izatea. Lehenengo partidua, ez, etxean, eta Realaren aurka. Berezia, oso berezia. Gainera, zaletuak alegia, bereak dauzka, eta orain izango ditugunak, eta gehituko direnak, Realak bereak dauzka. Uste duzu, zaletu nartean egongo dela, alako, tirabira hori, ez da, orain zer egingo dut dudan dauden horiek, eta. Seguro, bueno, Ibartarak direnak, uste dut, Ibarrekin jogo dela tope, beti izan direlako Ibartarak, baina bai, egongo da baten bat, fiskator, ez dakila, ze talekin jun, baina, espero dugu, egun horretan Ibarrekin jutia. Ibartarak Ibarrekin behintzat, ez da? Eta, bueno, gainetzeko Gipuzkoarrak indestatela nahi duten. Hori da. Baina egia, da bintzat, aurre denboraldiko, partida baita ere balio dute, Jon, besteak beste, bueno, termometo gisa, ez da? Bai, pixkanak, bai, hori da. Txukun zoaztez. Bai, boliki, ba, bueno, partidak aurrea teatzen, irabazten, baina batez ere hori, ez taldea prestatzen, eta, bueno, kompetiziorako behintzat, kompetente bihurtzen ez taldea, nik uste dut hori da garrantzitsuena. Ze talderen aurka ingo dizu ilusiorik handiena jokatzeak? Talde asko daudelenengo maian, mitikoak badira batzu, baina, hala, ez dakit, zea berezien baten dizuna, edo ilusio berezia, ez dakit? Nik uste dut beti hori, Madrien ero Bartzelonan kontra jokatzea, ba, bueno, berezia izango dala, baina euskal taldeak euskal kontuan hartuta, Reala eta Atletik bai, nik uste dut oso partida politak eta bereziak izango dira. Jon, lehenengo mailan egote horrek aldatu dizu edo zertan aldatu dizu? Aldatzen du bizitza zeu zertan? Bueno, orain goz gauzak nik uste dut, orain arte bezala, joazpela, ez, entramentuak hori, beti bezala, lasai, egia da, bueno, entramentutik kanpo eta zelaitik kanpo, bueno, igual jende gehiok ezagutzen dizula, eta
alde hortatik pixkat aldatu dala, ez, bizitza, baina nik gauzak beti esle egiten ditut, eguneko lanak berdin eta eguneko bizitza, bueno, beti bezala. Beti hankak lurrean. Lurrean, garrantzitsua. Entrenamentuak lasai esan duzu, orain lehenengo maila egotara, ez dakit, ez dira zaildu, ez dira gogortu entrenamentuak edo lehenagoko horretan jarraitzen dute? Ez, egia da exigentzia, bueno, pixka handiagoa dala eta horrek bai, bueno, entrenamentuak gogortu ditula, baina ez nahi nuena da, zera, pixkate entrenamentuen inguruan, prentxarekin eta nik uste dut, bueno, mantentze hori berdina dala, oindala, aurreko urteko berdina eta saiatzen gara, bueno, ez, gure eguneroko lanean ba lasai lan egiten, gogor, baino lasai. Aha. Esan duzu, Jon, denborarik orain lasai egoteko, udaren zapitxo bat, orain Donostian zaude, bueno, ez dakite jai girioan egoteko edo zer. Bueno, benetan desconectatzeko. Oida, disfrutatu. Oporrak eta izan ditugu horrek, ikainean eta oin ja lanean atope, festarako denbora oso gutxi. Eta zu ere, barkatu ez, ez dakit nik irakurtzen duzuna eta interneten da bat, lehenengo mailako jokalari guztiak Ibizara joaten dira oporretan. Nik ez dakit zergatik, bai, zu ere, ja, oporretan. Izan ginen, izan ginen. Ez nekin, baino pentsatu ez. Eta zer du bai Ibizak lehenengo mailako jokalari guztiak gara juteko? Hauka, zer berezia, barkat, danak gara juten dira. Alegia. Zeiten dizute, pultserita bat jarri eta dena duainik. Egaizkinera jun eta segitu ban pultserita. Bai. Ondatza bikaina daudelako Ibiza besteak beste, benetan, nik ondatze gati jun izan nahi. Jun izan duda. Ibizara. Bai, ondatza politiak, bai, hori edo da. Eta martxai bat ere ez, relax. Zero. Hori ere bai, badago, gero zen puntutoraino ezagutzen duzun edo, ze, bueno, ba, abesto kontua da, ezta. Bueno, leku, bastar guztietan bezala, lekia. Hori da, hemen ere martxare badago, Donostian ere, ba, bueno, ikusi dugu erromerian horre famili giroko giroa egin dutela, baina martxa ere bizi izan dute, eta hemen ba, inguru giro, bueno, inguru mari ezberdinetan, ba, martxa mota ezberdinak egoten dira, ez? Eta horiek ere guk jarraitzen ditugu. Bai, alegia, Donostian, Jon, kirolak protagonismo handia du, Donostiko egitaragoan alegia. Eta bai itsasoan, bai uretan, eta errepidean ere bai, bai bat ekitaldi egiten dituzte, hainbat gauza prestatzen dituzte, aurrak, eta ezain aurrak helduak ere bai, kirolari eutxi dizaioten, eta, bueno, era osasuntxu batean ere, ba, jaiak pasatzeko, beste, bueno, ez da hoien kasua, hoien gagoizuko irudia dira, hoiek kirola eta beste gauzatzuk gehiago ere egingo zituzte, baina patinean itetzen dira, Donosti rolerrekoak antolatuta, eta patinean urtero izaro, ba, beraien bueltatxo egiten dute. Hori da, eta horre ikusten duzuen bezala, adin guztietako jendea animatzen da, ba, patinak soinean jantzi, eta Donostian zehar bueltatxo bat ematera, batzuk bizikletan ere bai, gazteak, ba, zartxegoak, aurrak, bueno, denentzarako dago lekoa, ba, kirol pixkat egiteko, hori ere egin behar data, ez, Jon? Egin behar da, egin behar da. Zu patinetan jaioa baltzarazte, niko modan jarri da barain, ez, patinean? Oso gutxi, txikitan ibiltzen ditzen, baina horatzen naiz, hamar urtekin, zera eskua utzi nun eta patinak. Orain orduan bazpare ez? Ez. Edo zei lesio edo ez, hori ekibin behar da beti ez? Aizu, Jon, bueno, bukatzeko, esan nahi nuen baita ere izarote ikusen zuleok, Jon Errastidela Eibarko futbol taldeko, gainera, Eibartar bakarra, horrek ere emango dizu beste zera bat, ez da? Bai, bueno, ala da, ez? Ondala bi urte helduen izan taldera eta hortik bai, Eibartar bakara naiz. Jende asko darama horre urte pila bat, beste bi grup. Baina bueno, Eibartarra ni bakarrik. Eutxi horre. Eutxi beharko da. Oso ondo, Jon. Bai. Mila esker. Zuei. Oida, eta eutxi goiari, jarraitu gogor lanean, umil, serio eta konzentratuta orain arteko moduan, eta bueno, zorteriko beren opa dizuegu, lehenengo mailako urte horretan, izan daitezela, asko. Batik bat, ia 94, eh? Bai, hor gogor. Bai.